cambios vamos a tener ya en Iruña? Pues bueno, esperemos que sean más tolerantes, más que piense más de verdad la ciudadanía. Yo creo que es un día feliz para toda la gente que lleva muchísimo tiempo sufriendo. Bueno, epe motzian hasteko, bueno, jendearen poza, ez? Erra da, urteetan, bueno, lania, baino batzutan buru makur eta serre xamarri bili garen, ba, irrifartxu eta dantzan eta juergan ikustia. Gau, aldaketagatik! Zertan gauzatu behar da? Aldaketa, hainbeste gauzetan, simboloen, bai, legean, adibidez, eta guztion, bai, ba, irundarron eskubide guztiak, bai, izateko eta bermatzeko. Tenemos alcalde nuevo, y ahora en qué vamos a notar este cambio? Hombre, se nota ya en la alegría de aquí, en los que nos hemos quitado un mo encima, un mo, y estamos súper felices. Y alegría tanto por el nuevo alcalde como por el escozor que tiene la derecha navarra. Ya era hora que lo sacarían el alcalde nuevo. Y yo pensaba que me iba a morir sin ver el cambio. Rimak eta kantak egin dizkiatela nire bizunarekin. Ez zarete lehenengoak izan, eh? Jakin ezazue. Bueno, momentu honetan, eta hemen zenatoki honetan, aldaketaren alde agertu diren indar guztiekin batera, nik behintzat, eta egitez, ba, dedikatoria, eskaintza berezi bat egin nahiko nuke. Batetik, aldaketaren alde, lan egin izan duten guztiei, hau da, zuei, kalean, lantegietan, lagun artean, eta familian, ere bai, lan egin duzuen guztioi, hau da zuen garaipena, noski baiet. Bigarrenik ere, eskeni nahi diet guri botua eman ez diguten guztiei. Batez ere, azken momentuan zalantzatan egon ondoren, ez dakit beldurraren gatik edo ezarritako diskurtso apokaliptiko horren ondorioz, bozkatu ez digutenei. Ta, espero dut, hemendik lau urteetara, berriro, tokatzen zaigunean bozka ematea, pentsatuko dutela ezberdin. Ikusiko dute, zetorrela apokalipsia. Ziklo bat, besterik ez dela amaitu. Ziklo bat, besterik ez. Eta orain beste ziklo bat hasiko da, noski baiet. Hirugarrenik, baita, ez dakit, eskaintza berezi bat, bidali nahi diet, hamarkadetan zehar,
momentu honekin amestu duten, amestu zuten guztiei eta ezagutu ez duten. Seguro nago, bakoitzak orain buruan baduela gutxienez izen bat, bakoientzak. Eta azkenik, eta amaitzeko, ba esan nahi dizuet, aldaketa gaur hasi besterik ez duela egin. Gaur oso egun polita da, hunkigarria, honekin amestu dugu urte askotan zehar, baina aldaketa ez da bakarrik hemen barruan egingo. Hauteskunde gau horretan ere esan izuen, aldaketa gauzatu behar dugu guztion artean, aldaketa gauzatu behar dugu egun bakoitzean orain arte egin dugun bezalaxe, egin behar dugu egunez egun eta orain arte izan dugun ilusioarekin. Nik badakit horretarako kontatzen dudala, hemen estenatokiaren gainean dauden kideekin, aldaketaren alde agertu diren indar guztiekin, eta batez ere badakit zuekin kontatzen dugula, zuekin kontatuko dugu beti, eta zuekin batera egingo dugu aldaketa. Gora Iruña! Gora!